Beno, Rafa, oraingoan ere, Landa Gipuzkoa 32 programaren barruan, beste inauguraketa bat duzue eskuen artean, ez? Bai, horrela da. Gaur Leabururi tokatu zaio. Azken finean hasitako planan fruituak erakusteare komeni zaigu. Ikusten da 39 proiektu horiek bide honetik handi joaztela. Azken finean asko bukatu dira. Beste asko, hortxe daude bukatzen. Eta batzuk oraindik hasteko, baino ja hasi zorian. Orduan denekin ikusten ditugu 4 urteko plangintza osatzen ari gela modu egoki batean. Eta zoriondu behar dago, horregatik bai udaletxei parte hartu duten guztiei, bai enpresari etorlurri gure bitartez, bere bitartez, gure plan horiek gauzatzeko modu izan duelako. Eta gu azkenean, guk ere zoriontsu gaude, azken finean ikustean, herri hauetan, bizimodu eta kalitatea, bizi kalitatea hobetzeko aukerak sortzen direla modu honetan. Gauzatuz proiektu hauek, eta horrela horrekatuz bizikalitate hori herri handiekin, hau da, azpiegiturak egokiak izanik. Izan ere, damakizuen denbora honetan, ja inauguraketa dexente egin dituzu, ez? Bai, eta gero gaina bailarontan, herri txiki asko daudenez, plan honek Landa Gipuzkoa 32 aurreikusten zituen 1000 biztanletikan berako herriak, eta Gipuzkoan Tolosaldek dauka gehienak, orduan Tolosalden da goi herrien izan dira konzentrazio handia, gure proiektu hortxe gauzatu dira gehienak, eta, esaten nuen bezala, modu egoki batean aurreantzean ere, izango dugu beste proiektu batzuk gauzatzeko aukera. Herritarrek pozarren hartuko dute, ez? Herritarrek, nik uste oso pozik hartzen dutela. Erronka hauek ez dira legealdi guztietan posible izaten gauzatzea, eta gauzatzen dianean nolabait ematen du aloko arrotasun bat eta poz bat, ikusten delako salto handia izaten dela beraien egitasmo guzti horietan. Eta udaletxeko entzat ere zer esanik ez, hau da, alkate bat eta zinegotzi batzuk ikuste dutenean bere asmoak bete egiten direla, legealdi hortan bere ordeino bena hori izaten da. Beraiek ikuste dute bere lana ordainduta modu horretan. Eta hori denontza da pozgarria. Bueno, Marikruz, gaurkoan egun handia da nolabait esateko, ez, Leaburun? Da bai, hala da. Gutxienez, aurrea eraman die, eta lokala bukatuta dago, eta bestea ikusten dezuen bezala, aurrea dijoa, eta herriantzako beste leku pare bat erabiltzeko eta elkartzeko, gehiena elkartzeko jendea, eta beste modu niteko bizitza. Eta amaitu duzuen eraikuntza horretan, zer erabilera emango duzu? Hor gehiena izango da, gimnasia, dantza, ludoteka, eta antzerki bat beste ekartzen badeu, txikiak, o diapositibak, o hitzaldiak bai eman leike, hortarako gehiena. Ikusi dugu herritar dexente gerturatu direla gaurkoan, pozik egongo dira, ez? Bai, oso pozik. Behaientzako da gehiena. Horregatik da, ikusten da etorri diela, eta, gutxienez, jakin da zer egin deun, erabilera egokitzeko eta aprobetxatzeko.